Eta aurretik, lo que pasa es que inbeste buelta, eman nuen, porque Gasteizen egon nintzen urte batzuk harinago, egon nintzen esmaltaciones, aninazio, eta beste enpresa batean, que tampoco estaba asegurada. Eta gero alde egin gendun, eta gero Bilbon, ja, egon nintzen lanean restaurante batean, joeten nintzen gabaz, 9:00 ordu batetara garbitzen. Osa, platera garbitzen. Platera. Sartzen nintzen, porque egunez ez, porque ni nebilen klandestinitatean eta nire lan berezian neukan. Eta gabaz egiten nuen hori, joeten nintzen restaurantera, eta prestaten zidaten izugarrizko afaria, afaltzen nuen, eta garbitzen nuen. Ez ez ziren laguna ziren edo. Ez. Eta gero kontatzen nuen etxean, porque bizi ginen talde bat, danok lana egin gabe, danok izkutuan. Eta kontatzen nuen, ze afaltzen nuen, da, bueno, se les ponía los dientes así. Osea, bizi zinen erdi klandestinitatean. Bai. Osea, legala, legala, baina erdi klandestinitatea, bai.